teorian buferina eta barkargatzen duenean. Esatzen hago jendeari orain txekentzuntzen naizela WhatsAppetik, a ber, komenzando, bitartean botako dugu hemendik hashtag bat hortz teorian ondo da gau, kargatu beharko luke eta tuiteatu, bale, ondo, primeran zuzenean Facebooketik ateratzen da tuita, beraz kargatzen duenean YouTube, azka egitezke modatorian ja azten ari da. Zuek goratu betiko zuelago eta 10 segundutako delaya, bale, badirudi ondo doala, erantzuten naizen. A ber, esatzen hago jendeari, bale, primeran badena da ondo doa, venga, ba, kargatuko dugu gure our Minecraft World, our Survival World, jokoara ipakarra, eta hemen mundu berrio, batun bertsioan, eta zua! Barkatu. Ai, ama, berriz doa. Zua! Jesus Maria eta Jose. Ai, ama. Bale, gauz egiten ari da ikusten dugunez. Beraz, joango gara zuzenean bera, bai. Eutxiko ditugu hau eta hau. Hemendik ai ama. Zakit gauz egiten ari den edo egunez. Gauez, eta bai. Eguzkia joaten ari data. Txiko dugu hemen babez gisa. Lan apurtzen badute ezin dira sartu. Eta guazen ba miniatxera. Errekurtsoen bila, bestak beste burdina, frakak egiteko. Etorteko ikatza, momentos ikatzaz soberan gaude, beharko dugu ere arri zuria, eta bueno, hau guzti hau ja kenduko dugu lasetasunez. Bale, bitu hemen utzi genuen egia da, gogoratzen dut, hau gauden hartzen, arri guzti hau burdine. Bale, hemen ikatza. Zagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Bale, ongi. Lau ikatz, guzti hau beharko dugunez, hartuko momentuz badeko gu, baina beharko dugu, beraz, hartzen joango gara. Orain hasiko gara gure meategia prestatzen, lasai egon. Hau bukatuko dugu kentzen. Eta momentuz hola utziko dugu, hemen altzen garen erako. Hau teorian orain txiberko genduk eta bar, baina bueno, momentuz hor utziko dugu. Eta ziko gara. Bale, oso ondo lagote hau da. Antortzak botatzea, sakarrontze, bale, igual ez dakit hemen ikasi, zuzenean eskaleretatik ondoan, edo bat onago, igual. Bat onago eta bat bi eta hurrenguko hemen. Ez da hor, hemen ikasita bat bi, hemen ikasiko gara eskaletatik itxatzita. Eingo dugu irukoa. Hau izaten da, edo esaten dute dala, miniatzeko sistemarik efizientena, Bale, antortzorik onduko zego, baina honen jarriko dugu beste bat. Lasaitasuna. Jarriko dugu, bestela ez dugu asko ikusiko. Venga, eta aurrera. Burruko guntan litekeena. Pentsatzen ari naiz Hearthstone Hearts of Ironeko beste denboraldi bat prestatzea. Pentsatzen ari naiz, ikusiko dugu gero, ezer egiten doa eta zer ez, baina pentsatzen da, ea zer egin. Ea gure aurreko Alemania, baino gehiago egiten dugun, gutxi hau edo Errusiarlekin konbistatzen dugun Alemania eta horrelakoak, ez dakit, ikusiko dut. Baita ere pizkat, burdin gehiago, praktika hartu behar dut zeren eta aspaldi ez dugera jolasten Hearts of Iron. Gainera gogoratu, Total War Warhammer hemendik hilabete batera aterako dala, eta banagoela lastotxa perjonarekin gauzatxo bat prestatzen.
ezin liteke. Ezin liteke. Wow. Bat, bi, wow. Hiru, eta lau diamante, txo. Afortunadua deitzen zidaten Minecraften. Lau diamanteia da. Ostia, eta zi berri gara, bigarren zuzenekoan. Amatxo maitia. Lau diamante. Ostia, graba. Ba, onde tengo uno izango da. Hau. Sistema inoiz baino hobeagoa grabak entzeko. Jep. Hortz, eta orain. Primeran. Ai, ama. Afortunadua deitzen zidaten. Graba guzti hau ikusiko dugu. Zertarako erabiltzen dugun, Bale, entrestona eta horrendik graba dago hortik. Bale, egingo duguna igual, palau erdi apurtuta dagoenez. Amaituko dugu apurtzen, eta eroia eraliko dugu beste sistema, antortzen sistema. Abaitu, ez ego menan ditzen, bale, guztiok kendu behar dugu. Graba beti txarra, osea, kaka. Bau da, Minecraftean diamanteak aurkitzeko, topatzeko erarik oberena. Orain gauza da, topatu behar dugula bat gehiago minimo. Egin izateko enkantamentu maila alde batetik, eta bestetik diamantezko pikotxa egin izateko. Eta horrekin jaia nederrera joateko prest. Osa, arainik ez, baina bai gutxienez sartu eta begiratzeko, klaro. Han esango dut. Marmola lortu ditzakegu, beraz primeran. Disney senpai. A ver, zer topaitu resto. Hostia, kontuz, lava. Vale. Ezin dugu. Vale, hemen laba dago, mendik jaz gara aurrera joango. Hori, ja, argi geratu zaigu eta. Vale, listo, hemen ez gara aurrera joango, ya está. Osea, ya está. Kale honetan ja dionteak lortu ditugu, laba dago, ez gara aurrera joango. Osea, ez gara molestatuko, nahi dut esan. Ja, ez da, bizitza maite dut. Naiz eta joko bat izan. Vale, hemendik aurrera orain, ea zer topatzen dugu. Gutxienez pikotxa... Ikatza momentuz ez dut hartuko, momentuz badekogu ikatza soberan. Burdin, ez dago txarto, mebi burdin. Ez dago txarto, baina no, gehiago izango balitz, hobeto. Gleston nahi kotxo topatzen gaude. Ikustezak egu zein... Menik teorian jartzen digu zein bioman gauden. Igual negatif, tagata... Multiplayer, txon, computer, logoi FPS... Blockchain offensive north... Bioma beach, ondartza. Ondartza batetan gaude, bioma gisa. Bueno, kontuan hartuta irla batetan gaudela, ondartzak badaude, logikoki. Oi, katxiz, zatu naz. Gertatzen dena da, burdin gutxi dekogula pistoi txaskorra, oza, pistoiak iteko eta lakoak.
Orduan ezin ditugu egin hortu semi automatikoak orainik eta burdina behar dugulako eta burdina gure pikotxak eta armadura bukatzeko behar dugu baita ere. Orduan alde horretatik niko eskas gabil. Venga. Hau hemen eta beharko ditugu. Hauetako hori, bale, onda, amasei momentuz amaseirekin soberan gaude. Bale. Horren gora joango gara, utxiko du burdina eurtzen, eta egun sentiagin bada joango gara gure etxea eraikitzen, lasai. Baita ere beharko dugu area eta kristala lehioetarako. Garrantzitsua lehioak, polito, elegante usteko. Hala, gero ja sarrera hau eta bai, hau beto egingo dugu, lasaitasunez, osea... Vale, egun sentia da, hau kendu ditzakegu. Vale, hemen... hau sartuko dugu eta... hauekin... diamanteak... Haura bango dugu jartzeko, diamanteak gordeko ditugu. Harri hartuko dugu, hau utzi, hau hartu... Harri guztia gutxiko dugu, hau be, lastuna be. Hortik, momentuz. Bueno, ez hauetako bat eramango dugu. Vale. Vale, eta orain. Ateak. Bat eta bi. Eta eskalera batzu jarriko ditugu. Hore, zeuden animaliak, bai. Animaliak zeuden. Bai, ardiak hor daude, bale. Eta hemendik behiak eta bar zeuden. Bai, bale, ondo. Hemen lur gehiago sartu behar dugu. Hau azkenan pentsatuen, hau gero are guztegu igual kentzen dugu, denborarekin. Eta hemendik botako dugu anauntza, onarte, edo, behitu. Primeran datorki hau. Haulan. Eta hemendik pizkatxo bat, kendu beharko genuke gutxenez este lerrotxo bat. 3 eta 4. Haulan pizkenaka gutxenez hortu antzeko bat. Naiz eta gero, hau lurperatuta geratuko den, gutxenez, hortu antzeko bat egiten gabiltza. Eta hori garrantzitsua da. Bale, orain eraikina. Zer handoa, hau, urtzen, burdina. Bale, eskenengoa falta zaio, ez dute beroa da desaprobetxatu nahi. Bale. Bale, orain egingo duguna. Izango da. Hemen alboetan kristala jarriko diogu, bale? Ikusteko hemendik zer dagoen. Arte ondo, hemen beste mineral batez ingo dugu, eta hemen kristal lerro ba. Lau soberan dago, kendu behar dugu. Bale, eta beste material batez doa. Txiko duguna, da, hemen antortza bat jakiteko. Hemen atzean lehio txikitxo bat urtsiko dugu, adibidez hau kendu behar dugu. Bale, bat bi, adibidez, zenbateko da, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ba. Beste bi. Ba, laukoa, adibidez, laukoa ondo dago. Eta gero hemen dingoena joango dala. Bi. Bat bi. Beste 3 igual, bat bi 3. Bat bi 3 eta guzteo lehio bat izatea. Orduan hemen honen gaina joan litzateke holan apai elegante. Hor
forma txureak elegante. Hortxe. Gero teilatua egurrez eginda, behar bada. Hau da, atzeko atala. Hemen egingo dut pikotxa bat, kendu behar ditugulako batzuk. Baina ja, bestela. Eta eramango dut... ez dakit erabili hau zuzenean. Erekuntzarako. Normalean hauek nahiko ondo geratu izaten ohi dira. Vale, eta frakak eta bi burdin soberan. Ondo. Vale, hau jarri eta hau. Egin behar dugu pala be. Bartuko burdina egingo dugu pala be bestela. Lan ja burdinezko pala dekogu. Vale, eta hau gorde dezakegu. Tokerik ez dugu. Ondo, ba, hau fuera, hau borra. Zeman segundutxu batzuk, hau erretzea. Venga, eta ziurazki birekin soberan izango da. Vale. Ordun. Pikotxagaz kendu behar dugu. Hemen ez ebez. Hemen hau. Eta hemen jarriko diogu. Hau. Vale, ondo ikusten da, bai. Honek egin egingo diogu zuzenean. Claro, es que hau, honen itxuzia da, hau, plataforma hutsa dala. Vale, primeran. Ja, bueno, gero, gutxienez aurreko aldetik ziurazki izkutatuta geratuko denez. Ez da hor arazo larriegia. Joango gara izkorarekin zuitzau mostera. Egurre behar duguta. Vale, honekin ja soberan dekogun momentuz. Beitu, ondo da, polita, bai, guztiz. Elegantea geratzen da. Bai. Orduan honen ideia da kristala. Claro, ezin dute itxi honen txortan hor behar dugulako toki hori. Bale, orduan, guzti hau badago jarrita. Guzti hau jarrita dago. Hona helduko gara. Eta hemen deku bat. 2, 3, 4, adibidez. Ba, 2, 3, 4, eta guzti hau kristalez. Hemen atzeko altarian, ba, ikustea toke handi bat. Adibidez. Eta orain lator, gur kantitate esentzia beharko dugunean, gure etxeko lehioak egiteko bala. Alde batetik itxi dezakegu. Horrek esan nahi du, onarte, kristara jarri alditugula. Vale, ongi. Orain gauza da, teilatu egitea. Adreiluz egitea, kriston polita izango litzateke, bale? Baina, adreiluak eta berentxertengo den tokian, ez ditugu topatuko. Hor dau, arazo koska edo mugida larriena. Bala, honek kondutzi nahi dut argiztatuta, arazo 0 izateko. Zerando kristala, bale, bale, venga. Bost, igual, kristal gehiago beharko dugu, ziurazki. Joango nahiz arebila. Ba, igual ez, Igual ez. Ez, principios ondo dago.
Gainera daukan tamainari esker izango dugu espazio nahikotxo bigarren solairu bat egiteko. Hori bai, oraintxe bertan behar duguna da egur asko. Hartuko dugu guzti hau, balioagarriak diren gauzak, eta joango gara kofronetan sartzera, kanpoan geratuko dana hemendik momentuz aparte izateko. Leston guzti hau, adreilu guzti hau, ezberdinak direnak, eta janariz faltan gaude. Ez dakit denbora emango didan. Nago eguzkia. Nik uste denbora emango digula, ez. Ez digu denbora emango, ez. Ze pena. Ze pena. Behar bada zomien janaria jan beharko dute, zomien aragia. Eta ez leitzaidake gustatuko. Baina behar bada, bai. Bueno, nahiko ondo, momentuz mantenduko gara gabe. Nahiko ondo godelako eta. Bale, gainera dekogu babes guztia. Ondo. Osea, dena izan da, 2, 8, 13, 15 armadura denarekin. Ondo. Babes nahi kotxo da, Joango gara bera. Eta jarraituko dugu burdina bilatzen eta abar behar dugula. Dugu hau. Ondo, aurrera. Behar ditugula, ez ditugu errekurtso eskasak ditugu ia esan, osea, behar dugu errekurtso kantitate desentea. Burdin adibidez, eskaz gabilz, burdin bakarra geratzen zaigu, adibidez, urrea ezeko, urrea egiteko zera, urrezko zagarrak, bai edo bai, beharrezkoak dira, portzeto. Beratuko duzu zer komentatzen duzuen. Momentuz ezebez. Vale, bueno. Bandik hemen lasaitasunez jolasten Minecraftean. Nirekin hitz egiten, nire buruarekin. Hombre, ordu babe ez da munduko igual ordurik, oberena, oraindik esnatzeko zoria zaudete batzuk esnatuta. Depende pixka bat zuen ordutegiak. Bai. Burdine topatu dugu, bai. Gero hortik dekogu, irla batetan dekogu hortik zuro bat investigatzeko. Nahiko itxura ona duena. Baina, pasentxas, ez gaudela hemen, ez garela munduko oberenak, oraintxe bertan. Vale, ondo. Jarko dugu hortik eta harri honekin tapiatuko dugu. Guzti hau, arazoak ez izateko. Sei burdin, ez dago txarto. Baina oraindik, ostia. Vale, honen topera heldu gara. Osa ikusten danez, mendik laba dagoela, eta ez daki zer demonter dagoen hemen laba egoteko. Ja, hau da. Ondo. Putzu, laba putzua dekogu. Konturatzen seria zergatik ibili behar gara kontu ondiz, ezta? Bueno, honek dauka gauza on bat hemen. Zera, hemen orokorrean izaten da toki bat nun diamanteak egoten dira alde batetik eta bestetik
Hemen ja lapislazulia deko, osea lapislazulia esango dut, jode. Jama. Orain ateratzen izena. Amatxu maitea, aterako zait izena? Man segundu bat, zera. Ama, zaita dela ateratzen. Joder, bedroka ez. Nederreko portala egiteko behar dugun arri hori. Zaitatatzen orain izena, mekatzi zen la porreta. Portatu, mendik erreston gehiago ikusi du, bai. Listo, lestona hartuta. Vale, bat bi, eta hemen ja teorian, ez litzateke ikusi dudanez, edo behiratu dugunez, ez litzateke zera. Laba hori ez litzateke molestatu behar. Hemendik. Eta aurrera, burruka untan litekeena, ordun zoriontsu izango gara. Zegoak dituan Total War Warhammer agertzeko ni etxetik dio. Mesedez, etorri ja nire eskuetara. Total War Warhammer. Edo hildakoen bakea. Sei burdin bakarrik, zeude toki oso egokan dirudienez burdinarako. Hori bai, diamanteak topatu ditugu, baina burdina? Burdin gutxi. Igual esle igual moitu behar ginen, hasierako saioetan. Bueno, aurreko saioan, egia esan da, zerakoak badira. Baina, bueno. Irladeko abantaila da kreatura gutxi, gainera hor behiekin eta bar, lortzen badugu behiak lantzea eta bar, hori guretzako interes asko dauka eta ere gehiago oraintze bertan, diamanteak eta bar ditugula liburuzkak egiteko eta guzti hori. Gauza da ja, hasi barko ginentakela ja, baina ez dekogula janari asko, ez da egura asko, orduan guzti hori kontrolatzen ibili belgara. Eta pikotxak gabe geratzen ari naiz berriz ere. Animo burdina behar dugu. Gutxez ekipamentu guztia dekogu jarien da, burdinez, ez dago txarto. Jop, puskatu zaigu. Vale. Bueno, gutxenez hori ekipamentu kompleto dekogu burdinez eginda. Hori ez da gutxi. Ez da ezer gutxi. Gero aurrera goia ingo diogu hartzen dugunean nederreko argia eta bar ingo dugu ja hemendik argi sistema automatikoa edo inditzakegulako egun sentian pistea, itzaltzea eta gauean pistea. Gure Minecraft G-eko Minecraft zerbitzarian bezala dagoen hendik gau ez da. Dekogun bezala. Bale, hau urtu behar dugu. Hau, honen zera kanpoan dago, bale. Ustea gutxe egingo dugu. Hau be, hemen ikutsiko dugu, total. Ez dugu behar. Pixko txapare bat egiteko batekin soberan. Nahiko soberan. Gogoak ditute guztia okentzeko, lur guztia okentzeko. Piskat hau holan, jarriko dugu, piskat elegantea. Hau hileli dezakego adibidez, bide horretan beko tokia jartzeko urretzen zaitu lan pixka bat lurra aurrezteko. Ja, bueno. Ikusiko dugu aurrerago, baita ere. Bost eta azkenengo 6.
ongi. Piko txapare bat egingo ditugu. Hau da, inbertsioa egitea. Vale, eta antortza gehiago ja, bide batez. Zeren gabiltze ikatzez kanpan dekogu, vale. Hau igual utziko dugu gabe, momentuz, ez dugu lan arazo larririk. Beto ja, eguna dator. Hemendik itxarongo dugu minututxu batzuk. Hau ondo doa, primeran. Eta ja egun sentia etortzea. Ai! Hau da egun enjera. Guaze Minecraften jolastera. Venga. Ja, gutxi falta dela, ja, eskan ikuste ja, kanporatu algarera. Kontu handiz, hemendik, bueno, badirudi ez direla agertzen, kreatura gure etxeko zonalde inguruan. Eskeloide bat, arkeru bat. Zatuko gara katzen? Edo ez, igual ez, total. Bale, ingurune hau segurua da, bale. Hori garrantzitsua da jakitea. Porque hau montu batetan kendu ditzakegu nahi badugu. Bale, hau horra. Horra. Bale, ikatza, bueno. Hartzea bepizkatxo bat igual ondo datorkigu, baina momentuz. Kaixo arkearu jauna. Hor dago beste bat. Egun sentia bada, Eta ez dira erretzen. Daude babestuta zoitzen pean. Zoitzen itxaletan daude kabroiak. Bi dira bakarrik eta ni bakarra eta ez dut ondo kontrolatzen nahi 1.9ko burruka sistema. Kaixo. Hor daue. Movida larriena. Nia! Oh! What? Segon egiten envolvente bat, hor bat batean? Edo iruditu zain niri. Korreka egiten dut orain eskeletuak, be. Zaiatu da envolvente bat egiten hor bat batean. Flipatu egin dut. Benetan dinotxot flipatu egin dudala bat batean hor segundu batetan. Bare, behiak, saldiziak, behi biditugu orun behiak momentuz, behi iru. Bale. Behi iru. Bale, egin ditzak egunat da. Jongo gara dekogun jandari guztiaren bila. Ez que behar dugu, osea, janaria behar dugu, baina behiak behar ditugu. Orduan ezin ditugu behi horiek akatu inondik inora alde batetik. Nondeko gure mini hortutxoa. Hortxe, bale, itxoin, egingo duguna da. Zurrak aprobetxauz. Bat, bi, eta jiru. Lau. Bost. Venga. Batuko dugu. Eta hemen, hau, handitzen joango gara. Honi esker, hau, adibidez, pultsaera oso ona da. Oraintxe bertan. Eta beste zazpi ditugu. Bost. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Primeran. Goaz janaria lortzen. Hori garrantzitsua da. Alde batetik behiak aziali izango ditugu gero eta gehiago. Eta beste alde batetik guk janari izango dugu.
ondo datorkigu. Horren guazen behiei, bi behi, hiru behi daude, osea, bi behi bat egingo dute, gero ja da gutxienez ematen digunarekin konfirmatu hartu beharko gara denboralditxo batetan. Kaixo bi politoiek, zelan? Eguan, epeitz. Eta ziumeak egiten. Abitu beste bi, primeran. Bat, eta bi, eta egin umetxoak egin. Biakatuko ditut. Aian, sorri, baina behar, postu. Ze ondo, poste mandigu, eta gero deko gupi hogi egiteko primeran. Hau, esploratu behar dugu, Betu creeper bat hortik, vale. Vale, ondo, hori jarriko dugu egiten, osea, baina ja, behar dugulako, haude ja janariz eskasa. Gozeak agatuko gaitu, erritmo honetan. Notiz mi senpai. Venga. Hau, horra sartu. Hortik orden momentuz, eta orain, ogixe. Ba, segun guratzen dut aspaldi, ba, segola mod bat deitzen zera Braid mod, egin nuen bere bideoa, atera zanean. Oso ondo zegoen, oso polita zan, Ogiarekin egin alizatea ogi ezberdinak eta bar, gauza ideia bitxia, polita ezberdina. Vale, eta teiatu egingo dugu egur honekin. Beste egurra hilko dugu, bai aurrera antortxo egiteko eta lakoak egiteko. Baina nik egur honekin egin nahi dut teia eta gustokago daukat. Eraikuntzarako eta bar gustokago daukat egur hau bestea baino. Bai, teiatua denbora eramango digu, besteak beste egur gutxi dugulako. Baina, bueno, hori da, ja, hasia jarriko ditugu eta jongo gara zuaitzak azten, adibidez hemendik. Espazio berri hau, Keixo, creeper jauna, etorri ona? Bai, etorri ni gana. Jode, profundo, Listo, dakizunez? Baita horrein uran bai egiten digutela min pizkatxo bat. Bueno. Gutxenez, gure min hortu hori, salbau egin dugu. Jongo gara janariaren bila eta azien bila. Zuaitz azien bila, klaro. Behar ditugula. Hauek momentu segurla badekogu. Baina, bueno, jarriko ditu. Beixerrak. Zein ondo. Zertuko zaizkigun beixerla horiek. Vale, adibidez. Noengo du hemendik voltatxo bat, ea. Euria. Euria da. Baina gulan egin behar dugu. Naiz eta euria egin. Vale, ez dakit lehenik eta ben semiblokeak jarri guzti honetan. Ez lehenengo eta ben teiatua. Semiblokeena errezagoa da, harinago bukatuko dugu, bale? Baina lehenik eta teiatua jarriko dugu lan. Nahiago dut ja ikusi teiatuarekin etxetxoa, eta sortzi, karrik. Bale, ez dakit egin alde batetik bestera edo karratuan joatea gora. Opo. Ez dakit azaltzen nahi zen. Edo guzti joate hola fish gora egiten, edo hemendik ona, eta listo. Biak oso gustoko ditut. Igual karratuena politago. Karratuaren egingo du. Gaua dator. Ez, euria, bai, gaua dator. Eguna joan data.
bueno, gutxenez hemendik, esan gaude, deko dagoen argi kantitatearekin eta bar. Momentuz, baia. Vale, ondo doa guzti hau. Eta ja tolako zer izango da, bale? Eta, baina egun euritxuetan, orain konturatzen naizela, eskeletoak eta bar ez dira hilko, gero. Jode, behitu, berrogeta pikurekin bakarrik. Ez dugu ez da lerro bat egin, txo. Ostia, zombiak eta gara gertu dira, sartuko gara barrura. Nada, espada. Ostia! Lasei rebote, aseguran zaude. Jode, ama orain molestatzen. Vale. Barkatu, ama dagoela hitz egiten eta erantzun behar dut estera dago larritzen. A ver, venga. Eta ikusi doala ya, norbait itzen idala. Mira, saludame, anda, que sabes que te quiero. Bai, kaixo, badaki dala, jode. Que ya lo sé, tranqui, hijo mío. Nagola hemen hainbat gauzetan eta burua ez ditala ematen, jode, que me explota el cerebro con todo. Matxu maitia, ez dira usten bakean ez da zuzenekoak egiten. Benetan, benetan. Aguazen hona aurrera. Gainera euria dabil, orduan izango da mineria luzea, gaurkoa. Bueno, gaurkoa Minecraftean, osea, Minecraft barruan eguna. Minecrafteko egun hori. Gaurko egun hori. Egingo duguna da, hau aprobetxatu. Tolan. Listo. Hau epa, ez. Vale, liada. A ver, egon. Lehenik eta main. Urritu horri hau. Kendu holan. Oh. Dolan ezer. Garrantzitsurik ikusten. Burdine. Ostia, arkerua, ostia. Ostia, puta. Hor dabil. Nengo una da jan. Tal, cago en tal. Listo, akatuta. Urrea. Ostia, kilperra.
Bale, onarte momentuz, onarte. Ez nago prest, edo nire burua ez dago prest, Keeperren aurka egiteko, bale? Onarte. Tentsioa nabarotu da, ezta? Venga, urrea topatu dugu, primeran. Urrezko zagarrak egiteko bakarrik lehiko ditugu, egia esan da. Erlojua ez du, berez, hombre, lurazpean egonda, erlojua balio zego jaketeko naizten egunez, eta noiz gau ez, baina besterik gabe. Burdin pizkatxo bat, ez dela asko, baina beti eskaintzen dela. Burdin pizkatxo hori, baina bueno. Urrea ez dago ez dut horrezego, ez dagatik ez dauka holan beste mundu gezer. Eta nahitza bertan ez dut gure nahi bizitza arriskoan jarri. Orduan, nahi hau aurrera jarraitu. Eta mina aseguran joatea, bale? Bat puntu da hardcorean. Nahi hau astiro eta burua preste ikusten duan erritmoan, gauzak egitea. Baina, bueno. Bale. Zertu bai, azazerri topatzen dugun, interesante, diamante txorren bat edo. Zora aski ez, baina bueno, nik, aurrera, lasaitasunez. Egia esan da, burdin gehiago topatzen dugu litzateke gure arrisko behitu. Lehenago esaten dut, kauen tal. Gure arrisko eskora ja apurtzeko zeiran dago eta beharko dugu beste eskora berri bat. Ikatzen momentuz, lau bloke kompleto ditugu, beraz. Momentuz ez dut hartuko. Derretatik momentuz soberan gaude. Gurekin hiru da, momentuz hirurekin gainean. Ondo. Zenbat goaz, burdin 10. Ondo, hobeto, burdin gehiago. Ondo. Hori da neure gorputza nahi duena, burdine! Topatzea. Venga. Oda behar duguna, burdin mordoa. Ja, txeko dugor, porque total. Ez da egongo da zorik hemen hauelan usteagatik. Hemen lurra topatu dugu. Aurrera joango gara. Momentuz, janaria dekogu, pikotxak ditugu. 18 burdin, ez goaz txarto. Gehiago nahi dute, nahi dute behar bada burdinezko ekipamendua egitea, edo gutxenez, nahiz eta aitzurra ez den ez dugu behar, burdinezkoa bizatea ez du inora. Beraz, aitzurra izan ezik, beste guztia burdinezkoa izatea, ondo da autor. Ami armak entzun dira. Ondo besteko bat. Edo koba, epa. Hor burdine dau. Hau badirudi rabina antzeko bat, Ni joango gara suave. Gauza arraro bat entzun dut, txagal. Nork esaten zuen Minecraft ezin zuela berdure eman. Vale, venga, fuera. Ya está. Hortik ezin dira kolau. Ai, Dios, berdurra, Pasatu dut txarto, eta zei burdin, venga, atxera. Txarto pasatu dut! Salta, pequeña langosta. Bale, utxen ezen tokatzen zeigu da. Bide aldatzea. Norantzkoa, baia, aldatzea. Tari ondo dago beti.
Nixan behin, bizitza nonazko aldatzea ondo dago. Eta lan, eta bizitzaren nonazko aldatzeagatik neu agertu nintzen. Edo neu grillatuta bukatu nuen, hobeto esan da. Venga. Animo robote, pikotxau ja, gaztauta deko, zenbat burdin ikagu, 26, 26 burdin, ondo. Venga, bigarren pikotxa. 26 burdin, 3 pikotxa, izkora, eta gero ja gordetzen hasiko gara. Maitu zego antortxak, be. Jongo naiz, bat edo bat, ikatz bat gehiago bila. Adibidez, hau. Eta ingo duguna da, holan lau ditugu. Eta ez deko gurrik. ¡Qué inteligente, robote! ¡Qué inteligente! Tuko dugu hau adibidez. Tren jarriko dugu, eta gero itzultzean hortik jarretuko gara dugu. Eta listo. Hau gero elegantea gutxiko dugu, ez? Igual eskeleak bikotxak edo irukotxak egiten ditugu, eta bueno, pazientzia. Pazientzia eskalera jarriko ditugu, goraino, eta bueno, en fin. Elegantziak denborarekin. Vale? Osea, pazientzia izan. Roma esen egun batetan egin, eta hemen gauza gehiagik ditugu, eta errekurtso gutxi. Hau bai. Kirito jauna. Vale. Burdine. Men, harria sortuko dugu. Lurra be. Eta kanpora. Eta bain egun sentia dala. Horra, eta horra. Eta helburu gehiago bila joango gara. Ja, aizkor hau apurtzen bukatzen dugun. Pito bazi zaigu, ze ondo. Gabil, ondo. Txoretatxo bat jane ingo dugu. Hor beiz serra bat. Ze oso. Igual zoitz hauek kenduko ditut, Hau molesta egiten dute bakarrik hemen. Eta gero ikusiko dugu horrela zertarako aprotxatzen dugun. Justo, apurtu zait. Gero ikusiko dugu horrela zertarako. Igual hauekin egiten dute eskailerak, hemengo eskailerak eta bar. Polito gara daiteke. Vale, ongi. Hauekin begin ditzakegu, ja, aprobetxatuz. Erramenten zera. Guztia. Adibidez. Eskora ona. Eta ingo duguna da, eskailerak. Epa. Erratu naz. Olantxe. Bale, eta diez honekin intzakegu. Zeran gelatzen den, Olagarroak. Bale, egingo dugu men, bat eta bi. Polito, holan, plok. Eta igual hau egiten dugun da, gero herriak kendu, eta hemen egingo dute hemen bi, eta gero osan plataforma como niveles berdinetara. Ez dakit oso ondo saltzen aizen, baina bueno. Joango naiz ur gehiago zuaitxoiek kentzera, ez molestatzeko. Holan hemendik hartzen badira, euskera heltzen denean, kreaturak hil egingo dira. Hau be fuera. Ongi. Baitu
hori behasi egin da, hau hartuko dugu ordun guretzako, beharko dugula. Hau zenbat min egiten du? Toma eraso abiadura, 9 eraso kaltea. Venga. Eta guztia fuera. Zuaitz hauek soberan daudeta mundu honetan. Edo nire munduan. Horeto esan da, ai. Ongi. Vale, zuaitz guzti hauek enduta. Bitu hasia jasi zaigu ondo, gordetzeko, momentuz. Vale. Hau etxe egingo dugu. Hasia hemen utziko dugu. Hori hor. Al momentuz hemen. Beharko dugula. Bueno, beharko dugu, así que... Azken finean edaliko ditugu eskailerak egiteko eta jartzeko, beraz. Guzti hau. Vale, eskailerak. Eta beste eskailera bat. Hortze, primera eta hube beharko dugu eskailerak egiteko, así que... Mota ezberdinetako eskailerak egiteko. Vale, lurra ez dugu, vale, lur pizkat hartuko dugu. Horrekin momentu soberan. Eta ingo duguna da ja. Hau bukatu. Vale, hortze eta bat, 2, 3, 4, 5. No, zenbatzen nahi tontoa bezala, baina... Hala gutxiko du momentu zemendik ona gero salto egiteko eta bar, ondo etorriko zaigulako. Vale. Orduan, hemen gauza da. Lur bat jarri, eta eskelera hemen, hemen, eta joango gara orain, bale, oso ondo dute. Joango gara hemen, oso ondo dute, bi, hortxe. Holan egiten eta hemen izango litzateke ona eginda, holan. Vale, orduan, hau geratuko litzateke hori holan, eta primera, jode, ze ondo polita ikusten da, Uste nuena baino politago. Ikusten da. Zeinoan nahi zen etxakarekitzen. Epa. Hau horra. Hau hartuko dugu. Hemen urrea sartuko dugu. Urtzera. Burdin guzti hau ona. Eta. Eskailerak baina hori gaua heltzen danean. Bitartan emango dugu voltatxo bat. Aseak batuko ditugu. Izateko etxean. Hau azten doa. Primeran. Vale. Asiak gorde behar dira. Horrako egoeratan, asiak gorde behar dira bai edo bai. Beti. Vale. Eta horren adibidez, aprotxatu dezakegun egitera da. Denbora dekogunez. Non dago eguzkia. Goia, vale, aprotxatu dezakegun bendik jarraitzeko jartzen, adibidez, horrarte. Zonalde guzti hori lurra jartzeko, vale? Hartuko dugu graba eta hartuko dugu lurra. Graba lehenengo kapa jartzeko, vale? Adibidez, hemengo kapa hau jartzeko. Lan graba kendu egingo dugu, erditik. Txorrakeri da bat da, vale, graba ikusten duzunez gravitatea deko, vale, oza, hau, epa, hau da, material desaprobetxatzea, baina, bueno, erditik kendu behar da, vale, nora baitean, hau, graba inusente hau, venga, listo. Hemen, bitu, beste zuetz bat hasi da, ondo.
Egur gehiago, baina hori ja biharko Minecraftean, ez bizitza realean. Eta holan ja bagoa zabaltzen, pizkanaka. Eta alde batetik espazio irabazten, hori beti ondo datorkigula. Eta, bueno, lur mugimendua egiten. Hori be, ondo datorkigula. Eta hemen nik esaten dudana egitea da nolabaiteko solairuak, bale? Horretarako kendu behar dugu gauza pillo. Ikusiko dut nola egiten dudan, oso esaktuki. Ideia da... Uehe! Nondik atera dira? Agro gehiagideko zuzuek bioiak, ez? No, bai, atera horretik zi total. Vale. Tiro a la diana, tiro a la diana. Ole, biezur, ondo. Bale, orduan hemen gauza da, hau guztiak kendu behar dugula, eutxi behar dugulako kapa honetara, bale? Hau da, kendu behar dugun. Eta hemen harria, txabal. Hilko gara hemen gauzak egiteko. No, gero, bapo geratuko zaigu zonalde guzti hau, Ostia, creeper bat. Guazen etxera, gainera gau heltzen ari data. Vale. Hau hemen dikutsiko du, hau hemen. Momentuz hemen berreko dugulako. Vale, hortze. Ai, ama. Urrea. Baita ere hemen. Eta hasiko gara hemen eskailerak bera. Bakarri brota mazotxe eskailera. Vale, argideko hasiko gara betik, vale? Nahi dut beti gorra astea, goitik bera. Zeran doan dana. Vale, primera andoa dana. Bueno, segundu bat, trago bat hartu behar nahi dut. Ai, amatxo maitia. Zenbat basu zenekoz? Ordu bete, ja, Horrendik gehiago ingo dugu denboradeko dalako, eta ez daukate inolako prisik ez gaur. Bale, orduan, gauza da, hauek jarriko ditugu, eskailerak gisa. Bale, ukendu. Eta antortza, hemen jarri. Bale, ez daukate gurrik berriz ere, tontoa naizelako. Bale, guztia, eskailerekin. Bale, oso ondo baute. Tontoa naiz eta ez dute egurra niretzako hartu. Bale. Bale, oso ondo baute. Berriz oso ondo baute bi edo hiru ja, ez dakit, edo lau. Unen baten zenbatzen hasiko naiz. Horako... Horreiten Bale... Dituan nolako failak noiz baiten joango nahi zenbatzen, benetan. Oso ondot lagote. Eta hemen ja zabaltzen da. Hemen politoratu litzateke holan, ilukoa egitea bat batean. Guko ona heltzen gara. Hau desagertuta, lerro hau. Eta lerro hau desagertuta. Hau egurrez, egur berberarekin. Eta ben eskailerak. Vale?
Zute hemen ikutxe egurra, ezta? Kasualitatez. Ez. Oso ondo, rebote. Ez duzu egurrik. Oso ondo, inteligente hutsa zala. Vale. Venga, babera. Dea hortik antortzen bat aprotsatu dezakegun. Adibidez hau. Vale, adibidez, hau aprotsatu dezakegu. Hobe ez da asko nabarituko. Era berera, hau ez da asko nabarituko. Hortik, gutxo gara bera. Hiru antortza ditugu. Horrein da estendeina agertzen aquí la zombie, vamos. De todo. Eta nik ja esaten duanean lo que me faltaba eta galtzen dautenean. Porque, zuek ez dakizu, baina hau egin baino lehen, azintzen grabatzen saioak. Eta bigarren saioan akatu zidan zombi txikitxo bat, bale? Eta nik bigarren saioan, oraindik ez egon lehenengoa publikatuta esan nuen, epic file hau ez dut argitaratuko. Inoiz. Eta inoiz ez du ikusi eguzkia. Epic file hori. Bueno, burdintxo pizka bat. Primeran. Badirudi jainkoak gure aldera jarri dira burdinarekin. Txon nautela edo. Hain behar dugu kubotxo bat. Eta ura ekarri. Bueno, egia esan da ez dugu beharrik topatu dugulako, ja, orduan, epa. Beraz berezia ez dugu hori behar. Venga, aurrerago, pizkata aurrerago. Ez deku gogurra, tontoa nahizelako, tonto hutsa nahizelako. Burdin gehiago, ze, ondo. Ondo, laba. Ongi. Argia nahi, tori argia. Zer geta daiteke hemen laba putxu batetan? Ezta? Nik jauste adibidez eta buru erretzea hor barruan eta hemen bukatzea dana. Bueno, gutxenez urre pizka bat dago. Ostia, pizkatxo bat. Ostia. Pizkatxo bat igual gutxi esatea da, Bueno, ez dago txarto. Jode, bederatzi urre. Ongi, ongi. Ez da lan gehiago ikusten. Lan baliogarria den ezebez. Ba, nahiko hurbil, topatzen ari gaude laba pillo. Zerratxo bat. Bat, bi, hemen. Hago litzateke hurrengokoa. Claro, entortxak ez ditugu, orduan ezin dugu bez asko sakondu oraintxe bertan. Entortxak ez ditugu nik tontoa naizelako eta egurraz dudalako hartu entortxak egiteko. Vale? Tonto hutsa naizelako, batzutan. Hori bai, igo egiten dugu orain eta jeitsi dida batetan, Hori jakiten zuen. Hora nik gaua da. Hau. Aborra, horra, ona. Eta hor. Jode, iruditu zait arkeru bat ikusi dual hor bat baten jo, what? Egarko du. Ez, horrekin zoeran izango dau. Handara egarko dugu agurtzeko beste bat. Vale,
Non da ilargia ja da. Bale, ja gaua bukatzen ari da, eta urtzen den bitartean ama pizkat pesatu dabil. Ai ama. En fin. Bala, hor, abona. Zer, ez, baina ez dugu momentuz ez dugu behar. Bale, hor. Egin behar dugu baita ere logela bat, nun... Osea, kofren logela bat, baina. Simpleki esan da. Bale, horrekin soberan izango dugu. Urre hori urtzeko be. Vale. Bueno, eguna dator. Berriz ere. Bueno, gune hau nahikoa seguruan dago, baina, bueno, desplanik sartzen naiz hemen beti. En plan topo. Armak agertu diraan. Bueno, egunean ez dira hostilak. Zan, entesan pazifikoak dira. Eguna danean. Beraz ondo. Sortzeta azkenengoa. Txiko dugu perbadia barruan sartuta. Venga. Urre aurra, honekin, ona. Neko barrazkoa duguta. Zer ondo azte zoetxak, balortik pare bat zoetx hasi dira. Ondo. Konto zuhili behar gara eta pizkatxo bat gorde gure eskelerak eta abar egiteko. Beraz, pazientzia! Ez bota dena eskeleretan zobaute. Parte behar dituzula horre gauetan aurrera egin alizateko. Bermenak desagertu dira, eruditzen zait. Oh, beste bat hasi zaigu hor, primeran. Ostia! Bueno! Egurra behar genuen? Toma egurra! Jode! Na, osea... Zuk lasa, egurra behar duzu torizo haitza egurra izateko. Na, lasa egon. Egurra arazoak ez dituzula izango. Hemendik denboralditxo batera. Txarrana da, zoetxo honekin ez dugula soberan. Eta igo bergarera. Baita ere. Amatxo maiti, osea. Zoetxa hundiago bat, mesedez. Gure arrazoak dituzula, tori zoetxa. Si, total. Hostia. Zizatea zoitxagatik, Zuk egurra faltan ez bota, lagun? Jode. Gauza da, molestatzen izera hartzen behar dugulako. Bestera erreko nuke zuzenean zuetz guztia eta pista.
Eta ez dakit baten bat, jo. Nekatzi zela porreta. Gura dago eskina guztietatik hemen. Vale. Venga, gurra, total, venga. Jarriko dugu baina, soitz gehiago azteko. Jode. Gurra behar, tori gurra. Bale, utziko ditugu alde batetik. Batzuk ja, makilletan eginda. Bale? Holan ja ez zaigu azten, eta este batzuk egingo ditugu eskereretan. Bilakatuko ditugu. Eta dakiu... Jo, mago bat dirudi da. Inon, nindo kalkulatzen. Vale. Eta horien hasiko gara eskerera gehiago jartzen, ona. Guzti hau pizkanaka izten. Eta gero, bigarren solairu bat egingo dugu, osea, bai edo bai. Nun ez dakit logera edo ez dakit ikusiko dugu, baina tokia izango dugu bigarren solairu bat egiteko. Soberan ez, urrengokoa, osea, pasatu naiz etxeren tamaina egiten, nahiago dute etxe... Oso ondo robote, oso ondo. Nahiago dute, osea, etxe zabala eta handia egitea, espazio askorekin eta soberan, osea, aspertzea espazioaren mogideiz, espazio hain bat espazio izatea, arazo bat izatea, espazio handitzen egon behar izatea baino, bale? Neu holan nahiago dut. Artillero, dale fuego, eskontzen zaigula pastelero. Vale, lurra ez dut hartu. Inteligente naizelako. Baina, bueno. Eta hau kendu dezakegu hortik, osea. Hori sobran dekogu. Venga. Beitu ordi pobrea hor, bakarrik isla horretan. Han badirudi bestirla bat dagoela, Vale, listo. Ya está. Eta pizkanaka txikitzen joango gara, edo igual, neu aspertzen naizenean, hartuko dute gurra normal eta itxiko duten plano ipista. Igual goian egiten dut mirador antzeko, atalai antzeko bat. Ingo ditut igual bi edo 3 solairu gehiago honekin, egur honekin. Osea, egur honekin, eskererekin. Eta gero, atalaia bat egingo dut hor goian, igual, adibidez. Ematea igual, 2 solairu egiteko, altueraz. Eta gero atalaia bat. Atalaia gainean, arpegia euriz guztia, gozaien hartan irten ginen, herri hartan ginen. Venga. Txakurra zaunka, noski! Zergatik ez txakurtzo maite hori, zaunka egin! Bai, jarraitu, ondo! Jarraitu zaunka egiten, hombre! Lasai! Total. Venga, eta igual beste zure... Oso ondo robote, oso ondo. Mendira 3, laugarren bat. Bai, laugarren bat egingo dugu. Igual 5. Bada espada soberan izateko altueraz. 5 egingo ditugu altueraz, bale, hau eta beste bat. Eta gero, jo, beste. Eta gero, ja, 4 hautsiko dugu. Krestonekoa da, Ez da zer gutxi.
Gora, hau kenduko dugu dida baten. Barri, sagarrak, sagarrak! Urrezko sagarrak egiteko. Osea, bai, mesedez. Hau uste honen kentzen egia da. Hasi hori igual kendu beharko du hortik, Badirudi, baia. Oean nago ametzetan, lorik zinean. Zurekin beti berdin. Venga, badoala. Pizkanaka. Pizka bat ez mutzo. Anima zaitez laguntzo. Espainetan euskara pizka bat ez mutzo. Bagoazela. Dena emoten hemen. Minecraftean. Bizitza gogorra. Irlak haunditzen eta lur eremua haunditzen. Vale. Ahora afuera. Tengo una da. Hola. Iepa. Onarte. Opa. Bueno, berdin du total, hori gero berko dugu, así que hor gera daiteke gainolako arazorik gabe. Eta gaua egizten ari da Minecrafteko mundu honetan. Berriz ere. Beraz, goazen gure gune asegurura, gure biharko etxetzora. Badoala ja itxura hartzen dabilia da, hori beti ondo. Hau guardeko dugu, urrea hartuko dugu, dira baten. Ai! Ez tarria ja, lertzeko zorian, bale? Zagarrak hemen, ez dugu ematen biegiteko, ez da? Ez. Bueno, ondo, urrezko zagartxo bateko guia da. Nederrera joaten garenean edo ez dakit, nun baitera. Bale, zundok, amari kasu inbarko diot orain. Epa, eta... No, lurra beharko dugunez, hemen sartuko dut. Eta... antortxa. Ikatza hartuko dugu, orain bai hartuko dugula, ikatza beharko dugulako. Txakurra ez da iziltzen, osea, emango diot pipare hostia. Hala. Antortxak soberan. Ara, soren bat. Se me ha ido la pizza, lo sé. Zenbat goaz zuzenean, zenbat denbora goaz, ja. Ordu eta gota lau minutu. Gutxora bera, ordu eta gota 3 minutu. Pizkatxo bat gehiago igual eta listo, Ez pentsa... Vale, barkatu, que ama da bilor txapa emoten, me katxi zen la porreta. Heitxi.
Bera, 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 he. Hartuko dugu ikatza beharko dugula. Horain bai, ikatz guztia hemen gaztau egin dugu. Hola, en plan, estilo bilbaino. A lo bruto. Euskal estiloan nahiago duzuena, baita ere. Balio zaigula. Eta aurrera joango gara. Eskutua horreinik ez dut frogatu. Egia esan, ez dut ekarri beste... bai, beste pikotxat ekarri dut ondo. Eskutua horreinik ez dut frogatu, baina bueno. Demora izango dugu dena frogatzeko, lasai egon. Pazientzia. Pazientzia izan. Lagunok, epa. Horaitzenetan gehien bate zuzeneko nabile egiten, nekin nabilerako pizkat kontzentratuta Donostiko espotakoaren bideoa bukatzen, oraindik geratzen zaidala. Baina ondoia gero pizkatzu bat egiten dudan baita ere. Atzo adibidez, atzo izan asteazkena, ez baina giltzartu ez. Atzo izan asteazkenean 3 ordu jarrian, lapis lazulia. 3 ordu jarrian bota, Topatu duguna, berriz ere. Zaila hasieran eta orain berriz. Eta ez dirudi gutxi direla, A one, a page, an hour, 3. Bueno, ez dago txarto. 3 diamante gehiago. Bueno, komentatzen ari nintzena. Espotakoaren bidea bukatzen nabilera, eta mendik geratzen zaidala, adibidez, adibidez asteazkenean 3 ordu eman nituen, arratsaldean zehar editatzen, eta oraindik geratzen zait, oraindik daukat zatitxo bat. Bukatzeko, bale, osea, pazientzia izan mesedez. Epa. Dantzatu nahi baduzu. Buja. Aurrera betizu. Ez dirudia zer intensen horrik dagoenik hortik. Pasez. Atzera eta aurrengokora. Hemen badirudi, hemengo kaleak laba horrekin asko gurutzatuko garela. Baina, bueno, 2, 3. Bueno, pitzen, bueno, al ataque. Te creo que te va a ser pupita. Venga. Pikotxa gutxiago. 3 diamante gehiago, osea, badeko pikotxa egiteko eta baita enkantamentu maila egiteko. Ondo. Horrek esan edu ja etorri algarera, joan algarera gure enkantamentu maila prestatzen, liburutegiak eta abar. Eta nivelak deskargatzen, porque ama 7 nivel ditugu. Ez dira asko, egia esan da, naderitzen ez naizela horretan asko zentlau. Eta momentuz, ez nabil zentlatzen horretan, bale? Baizik eta basea ondo prestatuta izatea, eta bizirik ateratzea. Egia esan da, pentsatu beharra daukate trampatxoren bat, basera ulitzen badira mofak hiltzeko, edo nunbaiten geratzeko atrapatutak, eta nik gero kolpe batekin akatzeko, horrelako zeo zer. Berriz ere horrek leston baliabideak suposatzen du. Eta hori horreintxe bertan ez dekogu. Lestona, burdina, eta bar, piztu itxaskorrak, slaimak, eskalera horreinik slaimekin gurutzatu, inondik inora. Eta gauden egoeran, egia esan da, tokian edo slaimakin gurutzatzea zaila izango da. Nahiko zaila. Eta hori putada bat da. Ezin izango ditugu piztu itxaskorrak prestatu. Baina bueno.
konformatu balko gara ingurunan degunarekin eta aurkitzen dugun kantitatearen arabera, edo lortzen ditugun kantitatearen arabera, oso bat edo besteak egin. Por cierto, ja, nahiko horrera egin dugu, eta ez gara topatu labarekin, labako putxor, behitu hor dago, justo. Itxe egiten dut eta gertu egiten da. Lehenago esan, lehenago agertu. Ez dago beste munduko ezer hemendik, dirudienez. Nahi dute zen egon da, zilera... Buf... Ditu lapislazulia hor, bueno, lapislazulia momentuz. Pues ez que ez dago beste munduko ezer hemen. Claro, hemen gurutzatuko gara honekin, beraz, hau ja horri jakinda. Hau ja tapau egingo dugu, eta holan ja gero ez da egon gorlaba. Eta bida primeran egingo dugu. Astiro, kontu handiz, laba dagoela. Venga. Hemen, hau, behitu burdina, justo. Alde batetiko lan, egin beharko dut, ez batetiko na. Hola, burdina, ze ondo. Burdin kantitate polita, aurkitu dugu, mentxe bertan. Badirudi bi mena gurutzatu direra hemen. Eta horra, bale. Hau, Solomo, behi xerratxo bat jaun egingo dugu, ja, beharra dugula. Eta horrela jarraituko dugu hemendik, behitu burdin gehiago, ze ondo. Primeran. Bueno, lau, ez dago txarto. 21. Burdin kantitate polita, 21, ez dago txarto. Ez dago batere txarto gauden tokia esateko, dagoela burdinez gutxenez dagoela nahiko eskaz, esan dezakegu, egia esan da. Zagatu ditut beste toki bat nun sortzen zaren eta batean bi estak burdinekin atatzen zarela, osea, horrekin konparatuta, bueno, ez dago txarto, ez da munduko hor la hostia, baina ez dago txarto, bez? Apai, jarraituko gara aurrera, pitinka. Eta listo, bigarren pikotxabe puskatu zaigu, beraz, holan. Eta gora. Hiru diamante gehiago, Ez dago batere txarto. Hiru diamante gehiago topatu ditugu. Hiru diamante gehiago. Por txerto, egunen batetan egin behar du zuzeneko bat, beste joko batetaz dela Learn Japanese. Baga. No. Vale. Ustea, hemen gordetzeko, diamanteak hortik. Vale. Guazen zaitzen bila. Eskailera gehiago egiteko. Teiatua gutxenez bukatzen dugun. Eta ja horrekin gutxi gora bera. Teiatua eta gero atalaia horre egitea. Polita eratuko zaigola atalaia bat, hor goian. Claro, baina horrek suposatzen du egin behar dugula bigarren solairua. Atalaia egin baino lehen. Eta hori denbora. Let me time! Beitu beste segartxo bat, primera. Vale. Beixak ditu hor. Una más sortzi gure, ez dago txarto, Igual ez ditugu lortuko horre bukatzeko, baina...
Baina, utzenez aurrera egingo dugu. Ez, hemen crafteo mailan. Hau. Hau lan. Hortze. Abor. Ez digu emango bukatzeko, baina igual honetan, lerro honetan dutxiko dute, Osea, nahi dute saltxiko dute eskalerak jartzeari. Kasu honetan eskalera hauek. Porque ya nahikotxo jarri ditugu. Egur nahikotxo gazta egin dugu hemen. Egia esan da. Eta gero hemen goian ja, bigarren solairu bat. Hau momentuz igual irekita utziko dut. Argia sartzeko egunean. Zehar. Hau. Vale, hau. Ona. Termer dut egurra, hor laua usteko. Osea, bueno, egurra, egingo duguna da semibloketan. Orduan semiblokeak laua usteko. Eta horrek egurra behar du, baina ez dekogu, beraz. Jo, kriston, epa, hau, ja, itxi dezakegu. Eta kristala. Vale, hau, holan. Hau txartortu da jarrita ni tontoan izalako, vale? Eta holan egin beharrean hau. Vale, hor ondo. Eta orain hau eta hau gorde, hauetako bat hartu. Eta hau, ja. Etxe gutxenez guri jakendu dezakegu. Joder, elegante. Hau be, ez hau be, beko hau, be. Ba, ez dekogu pikotxe klasera egingo dugu. Hiru pikotxe egingo ditugu zuzenean, betu lau. Pues lau. Fuera. Lau pikotxa zuzenean. Toma la flies. Agurra. Eta entortza, gero egingo dugu hemen hau ja kentzeko erditik. Vale, kristala. Eta hau. Eta hau. Kristala izango dira. Orain ziur biratzen dugula eta dagoela kriston elegante. Bai, orain bai, asko zure politago. Vale. Buah. Akojonantea da, Akojonantea, vale. Hau seguruan dagoen ez, gune hau asegura danez. Ja guzti hau soberan deko. Vale, orain jarriko ditugu hemenik argia eta bar. Ja, eguneko unean aseguratzeko. Baina hau ja kendu ditzakogu. Ja, hemenik ja printzipioz ez dira gertuko ez mobik ez ezedez. Neko ondo argiztatuta eko gulako. Eta oraindik eta seguru gehiago izateko jarriko ditugu semiblokeak. Gero. Vale. Orduan, orain. Antortzak soberan, mesedez. Osa, soberan. Ez ditut arazoak nahi. Minecraft ezagutzen dugu denok. Aborra. Lurra ona. Eta egurra behar dugu. Pala bat egiteko. Baina egurrik ez dugu. Zaitzen gazi behar dira. Zagarra. Vale, ondo. Jarriko dugu ja bide batez, hemendik, adibidez, hemendik.
Atxetatuko dugu momentuz espazio hau. Zuetz gehiago izateko. Adibidez. Porque gurra behar du guraintxe bertan. Bestela ezin gara asko jarraitu, bale ba. Ba, hemen ikutsiko dugu arko zuzenekoa, lagunok? Nik uste dut ja nahiko daramagula, ordu eta 40 minutu. Espero dut guztoko izatea, guztoko izan baduzue, behar izan behar zuen, eta besterik gabe zaindu, eta horrengo arte,